Si quiere ya no me da. Si no, hurrengo, kronologiko izango zelaiko txarteako programako eta gozadiak bakoietan egin. Hirugarren sortutako alternatiba bat da. Mahai hori irudiko dantza taldeen topatzetarako eta eztabaidarako abagunea da. Dinamika horretan Amaiur, Basakai, Luguna, Imila taldea, Mundiko, Oberena eta Hortzadak taldeek parte hartzen dute. Anotxameako jai batzordeari eskerrak eman nahi dizkiogu bere emanaldien artean parte hartzen usteagatik eta eskainitako interesazioa.
Ay, mira, mira cómo baila. ¡Ey, ey, ey! Ari, vai, ven, ven. Ahora. Llena de ti, en un camino sin retorno, quemaremos las trincheras, capturaremos al general. En pasar de largo hasta de los mientras tú paseas a orillas del Cabo Mayor.
hasta la madrugada.